Eguerdion guztioi eta eskerrik asko aurkezpen honetara etortzeagatik. Bertan Plateruena musika terpeari pasua emon aurretik, Plateruenak eskainiko dauen kultur programazioa aurkeztuko dugu. Takizuenez, Plateruenarentzat eskuartean daukagun proiektu ilusionagarri hau erreforma fisikoa baino askoz gehiago da. Musikaren aldeko apustu estrategikoa da. Gure uria euskal kulturaren erreferente gisa sendotu gura dugu. Musika eta kultura bultzatuz, garapen ekonomikoaren, kohesio sozialaren eta gure nortasuna indartzearen motor gisa. Plateruena musika terpea espazio bizia, inklusiboa eta irekia izango da. Sortzen ari diran artistentzat zein profesionalentzat oso ondo pentsatuta. Herritarrentzako topagune bat be izango da, non kultura bizi eta partekatuko dan. Ekimen hau Durango euskal kulturaren egoitza ardatz estrategikoaren parte da. Ardatz horren bitartez gure kultursarea indartu gura dugu eta kultura funtsesko zutabe bihurtu toki eta eskualde garapenerako. Gure konpromisoa argia da, 2026an Plateruena barriro zabaltzea. Espazio barritua, modernoa, dinamikoa eta irisgarria Durangoko eta Bizkaiko etorkizunari lagunduko deutsona. Baina bitartean, mimo eta ilusio guztiaz prestatu dan programazio honetaz gozatzera eta prozesu zoragarri honetan laguntzera gonbidatzen zaituet guztioi. Como decía, este proyecto es una apuesta estratégica para convertir Durango en referente de la cultura vasca, impulsando la música como motor de desarrollo económico y de desarrollo también social. Plateruena Música Terpea será un espacio abierto e inclusivo para artistas y ciudadanía que reabriremos en 2026, renovado, accesible y moderno. Y mientras tanto, os invitamos a disfrutar de la programación que hoy vamos a presentar y que se ha preparado con todo el mimo y con toda la ilusión y por tanto invitamos también a toda la ciudadanía a sumarse a esta nueva etapa cultural. Eta orain, Paule Sánchez Kultura eta Euskara Zinegotziak eta Astarloa Kulturgintzako presidenteak aurkeztuko doguz zehaztasunak. Plateruena musika terpea errealidade bat izan daiten eta egin dugun lana zehatzago azaldu gura neuke. Azken nileotan Bizkaiko Foru Aldundiagaz eta beste erabile batzuekaz lankidetzan jardun dugu, birgaitze integrala jasotzen dauan proiektua definitzeko. Dakizuen moduan, gure naia, 2025ko eta 2026ko Durangoko azoken artean egin gura doguz lanak. Plateruena barriak agertoki barritu bat izango dau, irisgarriagoa izango da, prestakuntza gelak, kamerinoak, barra eta azken belaunaldiko ikusentzuneko ekinpamendua josi gura dugu. Gainera, balio anitzen guneak eukingo dauz, ekitaldi mota desberdinetara egokitzeko eta hainbat jardueraren bizikidetza errazteko. Eraldaketa horren aurretik, gaur aurkezten dugun programazioak askotariko proposamenak dakarz. Esaterako, Gari 30 urteko bakarkako ibilbidea ospatzen dauena, Gozategi bere festa musikatuagaz, edo proiektu abangardistagoak. Alan zelan, Eitzi, Aimar DJ Malakias Durangarrarekin batera eta Janus Lester. Gainera, musika tradizionala berreskuratuko dugu, Bizkaiko lehen erromeria egunarekin, eta prestakuntza eta pedagogia proposamenekin Xavier Zeberio eta Orkesta Txikillegaz. Como os comentaba, el nuevo Plateruena contará con un escenario renovado, accesible, aulas de formación, camerinos, barra y equipamiento audiovisual de última generación. Se crearán también espacios polivalentes para adaptar el recinto a distintos tipos de eventos y facilitar la convivencia de actividades. Antes de esta transformación, hoy presentamos una programación variada con artistas como Gari, que celebra el 30 aniversario de carrera en solitario, Gozategi y su música más festiva, así como propuestas vanguardistas como Eitzi, Aimar, con Malakias y Janus Lester. También recuperamos la música más tradicional con la primera edición de Bizkaiko Romería Eguna y actividades formativas con Xavier Zeberio y Orkesta Txikia. Ikusten dozuenez, programazio oso ederra, anitza, doakoa eta adin guzti eta gustu guztietarako prestatua. Eskerrak emon gure deutzedaz batez be programazio hau aurrera ataratzea gogor lanean ibili diranei eta bereziki San Agustin Kulturguneko koordinatzaile eta dinamizatzaileari.
Espero dugu Durangoko herritarrak eta Bizkaitarrak eta euskaldun guztiak gustuko izatea eta aktiboki parte hartzea oraingo programazioan gozatzen eta laster hasiko dan Aro Barriagaz. Bai, printzipioz hasi obrakin datorren urte hasieran, bai. Ze hurrengoko azokarako, 2026ko azokarako zabalik egon behar da plateruena ja dana martxan. Hori da asmoa.